Egintzaleak feria Tabakalera eta Donostia 2016ek banatzen duten Iriki Labs proiektuaren barnean dago. Iriki Labs udarantzean egin den proiektu bat da, non mota askotako tailerrak egon dira eta jendeak gauzak egin ditu. Orokorrean bi linea egon dira, bat espazioa bera eraiki, muebleak eta bar, eta gero bestean egon dira 3D impresorak, fresadorak, katxarreoa. Orduan, hau da, feria formatoan planteatu da horren jarraipen bat nolabait, eta gaur da hemen dauzkagu gauza denetarik egiten duen jendea. Ni naiz saioa, Kapritxi Mucho Maseko egilea, eta egiten ditut gauzak telekin, beruak edo portarkatzak eta hori, mobiestxako fundak, ere bai egiten dut bizuteria, gaur ez dut ekarri, baina egiten dut. Gaur etorri gara proiektu batekin, orain dela 3 aste egin genuen hemen Iriki Labsekin batera tailer bat, non sortu genuen argazki kamera bat, Open Reflex deitzen den argazki kamera bat, dena inprimatutako piezekin. Eta gaur etorri gara erakustera alde batetik impresora eta piezak eta kamera nola dagoen inprimatuta eta nola sortu dugun, eta bestalde egin duguna da esposizio bat, argazki esposizio bat. Genuen arropa birziklapena eta elektronika ere hor barruan integratu. Orduan egindako gauzen artean daukagu poltxo bat, hau da iriki moño da hien jartzeko apaintzeko pixkat, daukagu hemen ere txapela, poltxoak eta bi zati metalikoak ikutzen dituzunean soinu ateatzen da. Hemen mantala bat egin zuten, poltsikoa. Poltsiko barruan dago elektronika guztia zati hau hor gordeta, pilarekin batera, argia daukai, jakiteko noiz dagoen piztuta, orduen ikutu behar dira, ez dakit ondo entzuten den, baina soinu ateatzen da.